Munduko kontsumoa eta ekoizpena ingurumen naturalaren eta baliabideen erabileraren mende daude, eta honek ondorio suntsitzaileak izaten jarraitzen du planetan. Azken mendean, lortutako aurrerapen ekonomiko eta sozialarekin batera, ingurumenaren degradazioa gertatu da, eta horrek arriskuan jartzen ditu etorkizuneko garapenaren mende dauden sistemak, eta noski, horrekin batera gure biziraupena. Egoera larri hau hobetzeko, informatika munduarekin lotutako hainbat ekintza egin ditzakegu. Ordenagailua ez badugu erabili behar, nahiz eta denbora tarte baterako izan, esekita utzi beharrean, hobe da itzaltzea. Lapurra ere erabiltzen ez dugunean, botoitik itzaltzeaz gogoratzea komenia, eta argia itzaltzea ere ezinbestekoa da. Horretaz gain, funtzionatzen ez duten edo erabilgarriak ez diren ordenagailu edo bestelako gailu elektronikoak bota nahi baditugu, garrantzitsua da garbigunera eramatea. Askotan ez jakintasuna dela eta ez baitire berzeklatzen horrelako gauza. Hauek izan dira gure aholku batzuk. Nahiz eta pauso txikiak diruditen, denok beteko bagenitu ingurumenaren egoerak hobera egingo luke. Beraz, zaindu dezagun mundua denon artean.